Kaixo, hemen ari nintzen kuadrillakoekin, egunean behin lehiaketan parte hartzen. Bai, nire lagunekin. Badakit bakoitzan nor den eta izen bakoitzaren atzean nor dagoen. Ze nor den ez dakigun batekin aritzea, ez da oso ideia ona. Nire gaurko galdera da, nola prebenitu daiteke ziberbullyinga? Bat, ez erantzun provokazioei. Bi, sarean errespetuz jokatu. Erabilin etiketa, izan edukatua, idatzi errespetuz. Hiru, molestatu egiten bazaituzte, utzi konexioa eta eskatu laguntza. Lau, ez eman inori zure datu pertsonalak. Bost, ez egin sarean aurrez aurre egingo ez zenukena. 6. Erasorik egiten badizute, gorde frogak. Elkarrizketak, mehatxuak, edo zer gertatuta ere oso lagungarriak izan daitezke. 7. Ez pentsatu pantailaren beste aldean erabat seguru zaudenik. 8. Abusatzen ari denari ohartarazi delitu bat egiten ari dela. Eta 9. Mehatxu larririk jasotzen baduzu, eskatu laguntza berehala.